Eta egunero, ez elkarrizketaren tarteri lehioerekiko diogo mentxegunean gaur albistegian, eta gaur gurekin daukagu Belpozu eta EH Bilduko diputatua, ongi etorri. Mila esker. Bueno, aktualitateak agintzen du, iragan astean Nafarroan labeko kideen atxiloketekin azaldutu ginen. Gaur goizean Espainiako poliziak beste operazio bat burutu du, hobe izan da burutzen ari da Arrotxapea auzoan. Ez dago informazio askorik, baina ahotsa.info zabaldu duenaren arabera, momentu sei dira atxilotutako gazteak, eta esan bezala aurreko astean operazio polizial batekin azaldatu ginen, eta oraingoan Nafarroan berdina gertatzen ari da. Bai, nik ere informazio gutxi daukat, eta baina, bueno, hola ikusita ere, eta gaur egungo egoera politikoan kokatuta, ba, bi kasuk, bai, pasaden astekoak, sindikalistenak, eta gaur gazteena, ba, badirudi, tensionatu nahi dela Nafarroako estenatoki politikoak, eta badirudi ere, ba, bideratzen dela, ba, eskarretik edo, kuestionatzen diren ereduak. Eta gaurkoa berriro ere esaten dut informazio gutxi daukadala, baina gazteen planteamenduak, gazteen mugimendu politikoa eta bueno, berez gazteen kuestionatze prozesu horretan edo ematen diren estenatoki desberdinetan badirudi baten bati ez zaiola gustatzen. Eta horregatik, bueno, pues, nire elkartasuna gure babesa eta espero dugu lehenbailehen ere hori, ba, bueno, aske ustea lehenengo gauza. Bai, tentsionamendua aipatu duzu, tentsionamendua Nafarroan eta zer esanik ez Madrilen gertatzen ari denarekin. Aurreko astean Pablo Iglesiasek, Grande Marlaskak eta Guardia Zibileko buruak jasotako mehatxuen berri izan genuen, atzokoan Reyes Maroto ministroak jasotako gutunaren inguran, duela aste batzuk Jon Iñarrituri gutuna bidali zion pertsona berak bidali litakoa, eta aipatu dugun moduan, ez dirudi ezer kasualidadea denik eta tensionatzeko estrategia bat martxan dagoela dirudi. Bai, bueno, lehenik eta behin gure elkartasun zintxoena, beraien gana, beraien tzat eta gero, bueno, ba, esatea hau bizitzen ari garena ez dela berria. Eta ez da berria, ez dut esaten azken hilabete ontakoa, baizik eta ja gobernua osatu zenean, ba, batzuentzat edo batzuek ez zioten legitimidadea eman, eta geroztik saiatzen ari dira lehen bai, bueno, etengabe, ba, bai kuestionatzen, bai modu zakarrean, ba, planteamendu politikoak konpartitzen. Eta ikusten dugu ere fasismotik nola txuritzen ari den beraien planteamenduak, nola hoiei bai ematen diete legitimidadea eta beraiek handitzen ari direla. Orduan, bueno, jokamoldek eta modu oso zakarretik etortzen ari dira, bai. Bai, ze eskuin muturra, batetik bozgorailuekin ikusi eta entzuten ari gara, eta bozgorailu mediatikoekin, eta bestetik diskurso eta praktikari dagokionean, ba, inolako konplexu eta mugarik gabe. Bai, nik uste dut etika politikoan sartzen bagara, ba, marragorriak marragorritik pasatzen ari dira, eta bueno, ba, dago baitare bozgorailu kazetaritzatik edo hainbat medietatik bozgorailu moduan ari dira probesten, beraien planteamenduak zabaltzeko, eta berriro ere, nik uste dut argi izan genuen Madrilera joan ginenean, ba, zeudela ba, motibo desberdinak zergaitik joan behar ginen Madrilera, eta nik uste dut guk orain han planteatu dezakegu eta egiten duguna gure planteamendu politikotik ba, fasismoari aurre egin behar diogula. Fasismo hori gainera aurre eta modu indartsu egin behar zaiola eta gaur egun bizitzen ari diren egoeran, bueno, nik uste dut badela garaia mailan jotzeko eta esateko onaino ailegatu dira eta hemendik ez aretela pasatuko. Orduan fasismo hori aurre egin behar zaio bai ala bai. Bai, zentzu horretan
Gogoratu behar da, maiatzaren lauan hauteskundeak egingo dituztela Madrilen, egunotan ez dagoela jarduera parlamentariorik, baina, claro, zuek egunero bertatik bertara bizitzen duzue, euren jarrera zein den, euren eserlekuetatik, irainak, ze jarrera daukaten bestelako talde ia guztiekin, edo behintzat bai gobernuko alderdiekin, bai talde abertzale independentistekin. Nolakoa da eguneroko hori, han, ze aipatu dugu, konplexurik gabe dabiltza eta hemizikloan ere hala ikusten da. Bai, nik uste dut modu batean gurekiko izan den jarrera eta bide desberdinetatik normalizatu egin da eta badirudi hori onartu egin behar zela. Eta gaur egun ikusten dugu Unidas Podemosarekiko jazarpen eta planteamendu oso antzekoa azken egun hauetan. Eta ikusten dugu nola gero eta zabalagoa izaten ari da jarrera bortitz hori. Orduan hainbatzuk ikusi dute, bueno, hau ez dela normala. Baina ez dela normala ez batzuentzat edo batzuei zuzentzen dietela. Aurretik ere olako jarrera bazegoen. Orduan, nik uste dut oso gogorra dela, ezin dela hori onartu, ezin dela onartu planteatzen diren bai insultoak, irainak egunero jasotzen ari gara, eta hor inork edo oso gutxik esan dute horrekin bukatu behar zela, normalizatu delako. Eta nik uste dut badela garaia hori ez onartzeko, marrak benetan planteatzeko eta elkarrizketa demokratikoa izateko. Eta elkarrizketa demokratikoa izateko lehenengo eta behin errespetu egon behar da, baina guztientzat. Eta fasismoari aurre eta marra eta harresia markatzen. Fasismoa ezin da konparatu ezkerreko mugimendu batekin. Argi eta garbi. Konparaketa ezin da hori planteatu. Bai, badirudi, maiatzaren lauan gertatzen denak legegintzaldia markatuko duela Madrilen, baita ere Sánchezen gobernuari dagokionean, alegia Ayusok irabazten baldin badu eta Boxekin gobernua osatzen baldin badu, dagoeneko etorkizunera begirako argazki bat ikusi genezakelako eta galdu egiten baldin badu, nolabait esaterren, Sánchezen gobernua bera ispilu joko horretan indartuta aterako litzatekelako. Bai, nik esango nuke badago figura bat la profecía que se autocumple, esaten dena. Eta ari garaten gabe hori errepikatzen denok, Ayuso irabaziko du. Eta nik esango nuke, behira, badaukagu adibide on bat Nafarroan. Barcinaren garaian, denok pentsatzen genuen, bueno, Barcina zela sekuloran hor jarraituko zuela. Eta baita ere pentsatzen genuen UPN gurekin egongo zela betiko. Az eternum, bai. Ez? Eta behira, Barcinari aurre egin genion, planteatu zen gobernu alternatibo bat, eta politika egiteko modu berriak aurkeztu eta egin ziren, eta UPN gaur egun oposizioan badago. Egia da, bueno, guk nahiko genituzkela beste moduak eta gauzak azkarragoak aldatzea, baina bueno, aurrera goaz, eta alternatiba hor dago, eta errealitatea hor egin daiteke, eta aldatu daiteke, eraldatu daiteke. Madrilen ere nik uste dut ezkerrak hori ikusi behar du eta hori bultzatu eta ilusionatu egin behar du jendeari. Posible dela beste alternatiba bat. Eta egia da, Ayusok irabazten badu eta Boxek ateratzen badu, baita ere zenbaki honak, Sánchezek ikusi beharko du, hor badaukala eskubia gero eta hurbilago, egia da Madrilen ere egotea, botereak markatzen duela. Orduan, bai markatuko du bere politika, baina azken finean nik uste dut hurbilena daukena da Europako funtsak etorri behar direla, hori kudeatu behar da, pandemiarekin kudeatu behar da. Orduan epe laburrean gauzak ez direla asko aldatuko.
Ez badu irabazten Ayuso, que desde luego ba, Sánchez askoz lasaiago ibiliko da, eta egongo da bere bueno, etorkizunerako politika osatzen. Baiz, zaharrak aipatuta egia da, Sánchez eta Iglesiasek ere katuek bezain beste bizitza politiko dauzkatela, orduan ikusiko dugu zer gertatzen den, baina Euskal Herriera etorrita, lehenik eta behin, COVID-19-aren inguruan hitz egin da, eta horrek gero alarma egoerari buruz hitz egitera eramango gaitu, Nafarroan datuek zertxo baito bera egin dute eta tendentzia hori apurka islatzen ari da egunero, baina Euskal Autonomia Erkidegoan datuak oso txarra dira eta bereziki ospitalen okupazioari dagokionean estatuko daturiko kerrenetarikoa dira eta egoera benetan kezkagarria. Egoera kezkagarria eta larria. Larria. Hor ikusten da argi kudeaketan momentuan ba, egon dira kritikak eta nik uste dut gauden egoeran ba, egiaztatzen du horre ez dela ongi kudeatu. Eta bestaldetik ere nik uste dut txertatzen prozesuan edo kanpainan hor indarrak sartu behar direla bai ala bai. Eta bestaldetik ere ba, ikusten da hainbat momentutan murrizketen garaiak ez zela bai pertsonalak eta beste mediotan inbertitzen eta gaur egun adibidez orain entorrenean entzuten nuen, bueno, badaude txartuak, baina ez dago pertsonalik txartatzeko. Orduan inbertsioa publikoan egin behar da eta gero beste motako kudeaketa. Nik uste dut Nafarroan badirudi pixkato beto gaudela, baina azken finean eskuduntzak izan behar ditugu baitaren ba, subidean bat izateko gu kudeatzeko gure benetako politikak. Eta bai txertatzeko momentuan eta bai ba, publikoan eta erabakitzeko azken finean adibidez Europatik etorriko diren funtsak ere hortan txertatzeko berriz txertatu hitza, baina beti ba, hori inbertsioak eta ongi bideratzeko eta benetan behar ditugun, izaten ditugun beharretan sartzeko. Baiz, adibidez, atejoka dugu, maiatzaren 9a, eta alarma egoeraren lusaketaren inguruko eztabaidak bete-betean agerian uzten du, zenolako gabezia ditugun tresnei dagokienean, hau da, kudeaketarako eta baita ere arautzeko. Bai, burujabetza esaten dugunean, esaten dugu gure eguneroko bizitzan gai izateko erabakitzeko benetan inporta zaiguna. Eta gaur egun ikusten da, ba, gauden egoeran Madrildik kudeatzen eta inposatzen ari dela lege ba, nik uste dut indartsuenak, eta bertan bera geratzen bada maiatzaren 9an hor kilikolo geratuko gara, argi dago zerbait egin beharko dela. Eta argi dago nik uste dut Madrildik bai prestatuko dela zerbait hor ba, babesik gabe ez geratzeko, baina bitartean baita ere estruktura legal bat guk hemen Euskal Erkidegoak eta Nafarroatik baita ere guk kudeatzeko gure egoerak. Hala, uste duzuen nolabaiteko maiatzaren 9etik aurrera egongo dela trantzizio marko moduko bat? Pentsatzen dut, behar hori dago, nik uste dut bizitzen ari garen egoerak, hola bat batean desagertzea babes guztiak, bueno, gauzak okerrera eraman ditzakela, orduan bueno, zerbait beharko da. Baina berriro ere esaten dut, hemen subiranoak izan behar gara guk gure modura, guk gure beharretara egokitzeko gure bai ba, medioak eta hortarako baitare erraminta juridikoak behar ditugu. Orduan hori egin beharko dugu. Baiza, izurriak zeozer nabarmendu baldin badu, hori da, estatu nazioen boterea da. Bai, hasieratik markatu zizkiguten gauza guztiak, eta planteatzen genunean, hemendik gauzak ez ditugu ikusten horrela, edo guk nahi dugu bai ordutegiak, bai inbertsioak, bai nahi dugu hemendik kudeatu, mozten zen hori dana. Bai, eta zentzu horretan, trantzizio markoa aipatu dugu, Espainiako gobernuak hori negoziatu egin beharko du. Edo ez bat bestela, alarma egoeraren bukaerarekin, ezin egon, edo ziurgabetasun egoera batean murgilduta egongo ginatekelako.
Hala ikusten dugu eta espero dugu ba hori egun gutxitan hori markatzea, bai. Bai, eskumenei buruz aritu gara eta azkenaldian Jaurlaritzatik asko hitz egiten ari da kalendarioari buruz eta behin baino gehiagotan aipatu da espetxe eskumenaren transferentzia gertu dagoela, oraindik ere ez da materializatu. Zuek nola ikusten duzu, afera? Egingo da, jarraituko dugu alako jirabuelta baten, edo gertu ikuste duzu aukera hori? Bueno, entzuten dugunean hori, bai, badatorrela otsoa, badatorrela, eta ez dakit noiz etorriko den, eta ea etorriko den, espero dugu baietz, eta ala ikusten da. Nik uste dut ere, bereiztuko nuke alde batetik Nafarroako egoera eta Euskal Erkide Autonomoan. Nafarroak, bai Euskal Erkide Autonomoak eta Nafarroak biek badugu eskuduntza hori, ba, bai Loraznan eta bai Gernikako estatutoan. Biek daude, baina badaramatzagu ia 40 urte hor. Bai, idatzi zirela, baina ez direla bete, eta beti esanez, bai, etorriko dela, etorriko dela. Erkide autonomoak, Euskal Erkide Autonomoak, bai, izan ditu ja, badaramatza urte dezente, osasun, bueno, espetxeko osasunarekin, kudeak eta eta, eta Nafarroako kasuan, hortan gaudere, eta badirudi hemendik gutxira gauzatuko dela, badirudi datorren hilabetean, edo, ala, ala espero dugu. Horrek zer ekarriko luke, adibidez, Nafarroaren kasuan, suposatuko litzateke, espetxeko zerbitzua bihurtzea, demagun osasunetxe bat sartzea edo bihurtzea kartzela. Eta horrek zer ekarriko luke, zerbitzu duinagoa, onagoa, zuzenago, eta ez orain arte eman den modun, egon direlako hilabete batzuk zerbitzuri gabe, lotsagarria da hori. Ematen diren perfilengatik eta daukagun egoera sanitarioarengatik. Orduan, ea hori gauzatzen den lehenbailehen. Gero, bueltatzen bagara Euskal Erkide Autonomora, hor, zerbitzu hori bermatuta dago, osasunena, baina orain datorrena da kudeaketa. Kudeaketa, baina espetxena. Orduan, guk uste dugu oso garrantzia handia daukela, ze bihurtu daiteke beste kudeaketa askoz humanoagoak, beste printzipioak jarraituz, nun pertsonak erdigunean jartzen da, hori, bueno, hola ikusita, ea horruntza hurbiltzen da, eta berez aurrerapen izugarria suposatuko luke. Jakinda ere, espetxeko legea edo espetxeko berez benetan markatzen duena, edo norma edo arauak, Madrildik etorriko direla. Bai, zentzu horretan kartzela politikaz ari garela, egia da, eta azkeneko asteetan ere nabaria izan da, leku aldatzeak eta Euskal Herriatzeak edo gerturatzeak eman direla, oraindik ere badaude Espainiar Estatuan sakabanatuta dauden hainbat preso, baina horrekin batera, Euskal Herriatze edo gerturatzeekin batera, hor badago erronka nagusi bat, dela graduen progresioarena, eta nolabait hori bestelako klabe batzutan kokatzea. Bai, hor badaude espetxetako juntak, espetxetako juntek osatzen dituzten profesionalak eta horiek erabakitzen dute baitare graduen progresioa eta horretarako beste ikuspuntu batetik eta beste planteamenduarekin uste dugu erraztuko ditula, hainbat gauzak azken finean, bueno, kartzelan dauden pertsonak bai ordaintzea egin dutenean gatik, baina baitare modu humano batean ikusita pertsonako jei bultzatu behar zaiela gizartean hobeto bizitzeko eta ez egotea bakarrik punitibismotik hor askatasunik gabe eta ez errekonozitzen beraien giza eskubideak eta hori da bermatu egin behar dena. Pertsonako jeik baitare gizarteratzeko momentuan gaitasun guztiekin eta baita ere eskubide guztiekin. Bai, giz eskubideetaz ari garela, atzokoan efemeride importantea izan genuen gurean, Gernikako mobarraketaren 84. Urte hurrena, eta zentzurretan senatuan galdera planteatu duzue Espainiako gobernuari sarraskiaren aitortza egin dezan. Bai, 84 urte eta oraindik aitortza egin gabe.
horrek erakusten du zer bizi izan dugun. Eta nik uste dut benetako justizia egiteko lehenengo urratsa eman behar dena da aitortza. Orduan, bueno, naziek bombardeatu zuten, baina frankismoaren babesarekin. Eta hori Espainiako gobernuak onartu egin behar du. Hortik eta esaten dut, azteko bidea baitare erreparazioa egiteko. Eta aitortza behar da. Orduan, bueno, bai Gernikako kasuan, baina baditugu kasu asko, nun behar da aitortza. Eta aitortza horrekin hastea, bueno, pues zauriak sendatzen etorkizunera begiratzeko. Baina aitortzari gabe ez dago modurik jarraitzeko bidea egiten. Bai, beste, bai parlamentuan bai senatuan Zabalza kasuari buruz hitz egin da azkeneko asteetan eta aipatu dugu 84 urte igaro direla Gernikatik, ia 40 beste hainbat kasutatik, 30, baina badirudi adibidez hainbat kontu 7 giltzekin itxita daudela eta giltza horiek itsasoan daudela eta hori adibidez ikusten sekretu ofizialen legearekin edo halako gai bat planteatzen denean zen holako erantzuna da hori. Bai, pasatzen dira legealdiak, nun esaten da bai egingo dugu, pasatzen dira eta jarraitzen dugu berdin. Orduan hor ez dago borontate politikorik. Eta nik uste dut, bueno, gaur egun daukagun gobernuarekin jakinda ere ze limiteak dauzkan, hor egon daiteke, bueno, pues giltza hori dagoela ozeanoan, ea basareak botatzen dugun altzatzeko eta benetan giltza horrekin hasteko zabaltzen behar ditugun aitortzak eta egiak ezagutzen. Bai, amatzen ari zen azaltzen den giltza horietako bat. Dago beste kontu bat, denbora asko daramana mai gainean, bereziki Nafarroan eta Nafarroko hegoaldean eta Bardetako poligonoarena horren inguruko proposamena ere egin duzue. Eta gainera azteon ikusi ditugu azteak, gaina korronte ezberdinetakoak galdeketaren alde. Bai, Margarita Roblesi interpelazioa egin genion pasaden astean, eta berak argi eta garbi esan zuen, bueno, mantenduko zutela poligono eta gainera beharrezkoa dela, eta bueno, pues ironiarekin ere esanez, bai babesten dela, bueno, bakea, eskubideak eta babesten dela baitaren natura eta ekologia. Bueno, pues hori entzun beharra ere. Bueno, argi daukagu interpelazio horren ondoren hemendik bi astetara egongo dela emozioa eta eztabaida egongo da berriro plenoan eta bueno, argi dugu badagola konbenio bat, baina konbenio bat trampa daukena. Konbenio horretan sartzen dira 22 kongontzante desaten direnak direla 19 herrik, herriberako herriak, baita ere sartzen dira bi bailarak eta monasterio bat hori bitzi. Eta hoien artean erabakitzen dute nola negoziatu ministraritzarekin. Guk ikusten dugu hori erabaki behar dugula nafartarrok. Argi eta garbi, poligono militar bat gainera dauken trastendentziarekin, otango indarrek hor daudela beraien egazkinekin, beraien indarrekin maniobrak egiten, trastendentzia handiko gai bat da eta hori erabaki behar dugu nafartarrok. Horregatik bultzatu genuen eta bueno, reto bat baitari jarri genuen, ea Espainiako gobernuak onartzen duen nafartarrok erabaki behar dugula zer gertatuko den eta gure erabakia baita ere bueno, ondorioa edo izatea. Eta bueno, berriro ere hor dago PSN, PSOE eta Unidas Podemosek zer egingo duen, ze bueno, egia esateko errealak eta ezkerreko planteamendu batetik eta ikusita baita ere otarekin nola jokatu duen Nafarroko herriak, bueno, entzun dezatela eta ea gauzatzen den. Guk argi dugu gure hitza nafartarren hitza kontutan hartu beharko dela hortan ere. Bai, bestelako gai batzuei helduta, argi dago, egoera ekonomiko zailan murgilduta gaudela, eta ego Euskal Herriko hainbat enpresetan ala ikusten ari dela, eta perspektiba ez da bat ere ona, adibidez berrik ikusi dugu, diru publikoarekin salbatutako banketxe erraldoi batek, gain fusioa eginda,
adibidez, Euskal Herrian, egun langiletik gora kaleratuko dituela, estatu osoan 8.000 baino gehiago, eta hori lagin bat besterik ez da, datozen perspektiba oso ilunak nolabait markatzerako orduan. Bai, guk hori argi dugu baita ere, ba, Mertxek ministrari pasaden astean nik uste dut zela planteatu zion, ba, egin behar dela argi eta garbi ekimen politikoak eta ezin dugu ahaztu, lehenik eta behin hori ba, banketzei eman, bankari eman zioten 60.000 euro, 60.000 euro milioi. Eta diru hori bueltatu egin behar dela. Eta bitartean etekinak dituzten enpresak hoiei ezin zaie onartu ba, hori, jendeak kalean usteak. Eta gaur baita ere ba, hori irratian entzuten bai Europan eta ba, garaitzarrak langileentzako, baina ze garaionak hainbat enpresentzako. Eta naiz eta pandemia garaian egon, etekinak, bueno, gero eta handiagoak. Orduan, limiteak jarri behar dira, exigitu behar da baita ere bueltatzea diruak, eta bitartean langilegoari edo babesa eskaini behar zaion. Bai, ze asko hitz egiten ari da Europako funtsen inguruan, eta zelan erabiliko diren, baina funtsoiek berme batzuk behar izango dituzte ba, adibidez, enplegua babesteko eta 2008an egin etzen egiteko. Dudari gabe. Eta bueno, asko ere esaten da, gero nola erabiliko diren ba, funtso horiek ere nik uste dut argi egon behar, izan behar dugu, gainean egon behar garela, baldintzatu egin behar dugula, eta bueno, nik uste dut lehen ere esaten duena subiritasun hori ba, guk hemen aukera izateko, bai Nafarroatik eta bai Euskal Erkidegotik, ba, gure gobernuak eta gure gobernuak, gure instituzioek, gure udalek eta ba, aukera izateko, kudeatzeko diru hori babesteko bai gureari eta bai ba, hemen dauden langilegoari, arkita garbi. Bai, ze, nolabait, funtsoien txamponaren behaldean ere azaltzen dira elementu kezkagarri batzuk eta horitako bat jubilazioen erreformarena da. Bai, guk askotan esaten dugun, planteatzen dira gai desberdinak eta nik uste dut baita ere komunikatzen direla gai desberdinak, baina guk argi ikusten dugu mantendu behar dela eta 1250-ko minimo hori, pentsio minimo hori ba, bermatu behar da eta baita ere gero eta urte gutxiago orain ari dira planteatzen berriro luzatzea, ez? Ba, urteak eta luzatzea baita ere ba, jubilatzeko momentuan. Orduan guk uste dugu hori gure kontra doala. Benetan jartzen badugu bizitzan erdigunean eta ikusten badugu pertsonak behar dugula baita ere ba, baldintza minimo batzuk gure zoriontasunak lortzeko, ba, gero eta lan gehiago egiten, gero eta soldata murritzagoak, gero eta kondizio prekarioak izaten, azken finean bihurtzen gaituzte bakarrik elementuak bizitik gabe. Eta hori guk ez dugu onartzen. Orduan, pensionistekin gaudela argi dugu, pensionisten aldarrikapenak jarraituko dugula, bai hemen eta bai Madrilen babesten argi dugu, eta hortan jarraituko dugula lan egiten. Eta amaitze aldera, Belpozu eta berriki, Altsasu Gaura dokumentalaren babes kanpaina abiatu da, nola ez zuzen bire, bertan parte hartzen duzu, eta aipatu moduan, babes kanpaina horretan parte hartzera animatzen ditugu gure ikusleak. Bai, bueno, da dokumental bat berez ez dela atera gure taldetik, baina bai gure partetik ikusten dugu eta babesten dugu. Ari naiz hitz egiten orain modu pertsonal batean. Belpozu eta. Horregatik erfatu dut. Bai, argita garbi. Eta, bueno, nik ez dut ikusi osoa, dokumental osoa, baina berme handi ematen dit nork egin duen eta nola beraiek egon diren gurekin. Orduan Ametsa Arzaius eta Marc Parramon egon dira ia 4 urte hau luze hauetan gure ondoan dana grabatzen
eta beraiek ematen dioten planteamendu kritikoa sozializatzeko ze nolako injustizia eman den gure kasuarekin eta berriro ez gertatzeko ez Euskal Herrian eta ez inun. Orduan guk ikusten dugu dokumental horrekin zabalduko dela bai estatuan eta bai estatutik kanpo. Eta horregatik, bueno, pues maiatzaren 22 almustuko da Barcelonan, baina hemen Euskal Herrian ere mustuko da. Eta adibidez, sarrerak lortzeko konflundin kanpaina horrekin, orain diru laguntzak jasotzeko edo bada zabaldu da gaur eta konflundin kanpainaren bitartez baita ere aukera egongo da lortzeko sarrerak hemen emango diren estrenaldian egoteko. Esaten dut, benetan, bueno, guretzat, niretzat kasu honetan, oso gogorra egin zait ikustea bakarrik ja eman den... Txizarra. Bai, ze hor ikusten da, ze injustizia, erraldoia bizi izan dugun, ze gogorra izan den dana, eta, bueno, batzutan bizitzaren dinamikak eramaten zaitu aurrera, baina orain atzera begiratzean, bueno, orduan, pues, probestea ere, bizi izan dugu eta aurrera eraman dugun jaso egin dugulako kriston elkartasuna eta babesa. Eta hemendik begira, pues, mila esker berriro ere. Nola ez, mezu horrekin eta gomendio horrekin geratzen gara, beltzuetan, mila esker. Mi esker zuri.